Penak bebai, tarteka. Une astezinak. Esango dizuet, gauzetxu bet. Plazer bat ala, luxu bat ala, ore bat ala, programa hau aurkeztie. Gaur? Demoraldi honetan, 100. aldiz! Aupa gu, Opa gu, jazti! Eta batematariko da etxean, nola 100? 100 demoraldi honetakoak, Aurrekoan joan zinen beste 180 gora, eta... 89, baino gehiago baita zaitzut eunien. Eta hurrengoan gehiago. Ia, haulan dago, eten gabe doa gorantz. Iaurek zer dioten, 100. saioa gure lehiakideak, badatoz! Enaiz eta Iban, Olatz eta Olatz, Mikel eta Mairu. 100, enaiz Iban. Gero programa maituta tarta bat daukagu. Bira. Bai, tarta zati bet. Tarta edo zakua? Zakua. Bale. Ospatuko, baina, bueno, venga, Miluze, bota, gauze politx bet, eurentzat zaila izango da, ze lehenoko izango die. Eskatuko txutik gauze politx bet Miluze izateko. 100. urte hurrenien. Eta programa polita euskara ziken dena. Ados, Ibon, Enaitz? Erraxa Hainbeste pentsatu gara dago, irisgarria gaztintza eta jende klase guztientzat. Zando? Ez duzu? Egan horrek ikusteko moduko da. 8. saioa, Enaitz Ibon zuentzat, 1.225 euro eskuratuta. Ja, zeo zertxu, planen bat egiteko moduen bagauz. Bai. Ibon, non? Inbertituko dugu, diru hori? Ni bueno, intentzio horretzo, baina bain H-den asunto horrekin telebista zarra duk, eta ez da H gusten hori. Urrengo 100. Miluze ikusteko, ja, ondo? Ibonek ikusten dut, ez dakit orain Kikeari den, edo Antxon, ez dago orden. Bueno, igantzitik Enaitz eta Ibon lesakatik, ongetarri mutilek? Eskerrik asko. Olatz, 3. ez gurean 225 euro irabazita. Lehenbiziko Olatz, venga, Miluzeri buruz zerbait polita horrela gustatzen zaizun zerbait. Ba, beste euskaldunak hainbat lurraldetakoak ezagutzea. Bale, ondo. Ondo. Eta 2. Olatzek, zer esango luke? Zuek, aurkezliek. Esan, laugarrenean, Aipatuko dute. Gutxi aipatu dugu, hola, zu fruiztarra zara. Oso ezaguna dira fruizko jaiak. Bai, onenak. Nik dakidala, irratian saltzen diren apurretakoak. Bai, Iragarkia jartzen da, fruizko jaiak, egia da, Eta gaztean. garai batean behintzat iragarkia zion. Fruizko jaiak, etorri, kontzertuak, bazkariak, manifak. Saltzen zuten hori, manifak. Ez da broma, urtero egiten dira? Bai. Bueno, manifak ez. Noiz bai antza, eta hori saltzen zuten, etorri eta hartu parte gure manifetan. adibidez. Noiz dira fruizko jaiak? Abuztuen lehenengo hastien edo. Bueno, Bai. ia zakua eraman eta bertan gastatzeko aukerari dugun. Claro. Bai ez da? Iritsiko da hori be, Iritsiko da. Iritsiko da hori be, eta salduko dugu. Kontuz. Euskal Herria, Kontuz. manifak, etorri. Hori da, eta. Ondo. Animo, zorte, amigote. Eskerrik asko. Mikel eta Mairu, segun txarrien etorri zari, Zao. azteko, ja, behar dugulako eslogan bat. Hori ba. Miluze, zergaitxik gustatatzuien Miluze, neskak? Ba, oso familiarra dalako. Ambiente ona deuko, ez? Ikustu, Ze ondo. Mikele, nondik zatoz? Horexa. Horexatik zatoz, arkitektura ikasten, bai? Zeinen ideia izan da, honetortzie? Bueno, dina. Hortxe, erdi-zerdi, ibilizarete. Bai. Mairu, ze ikasten psikologia? Bai, Ondo du, momentuz bai, ikusiko da 2. kuatria, ber. Bueno. Ahí está. Txirrindularitza... Bueno, lehen ja aparkaute bizikleti. Bai, bueno, Bai, gustatuta bai. Bai, Ondo, ederto. Asmoren bat, holan zakua, eta amesten hasita, eta handizen amesten hasita, zakua irabazita bidairen bat edo. Bai. Nora, ze pentsatu zuie? Ba, berretortu zaiten bizitan, urrengo urten Txilea edo. Txilera zoaz, ikastera? Bai. Ze ona? Ba, bueno, orduen lan asko egin berko da, dirutxue. Hori Irabazi. Hau boneskak, ongietarri. Eskerrik asko. Txilera joateko, edo esan bezala, fruizko jaiak, edo nola ospatuko genituzken, Gaur, zakuan, jokoan, 93.000 euro. Eta aipatu da, Miluzen, ze giro dagoen, platoan, besteak beste, plentxiko gure lagunai esker, Iepa! Zondo. Ondo. Eugarri Miluze, azteagoaz. Puntuak biltzeko arrasto-zarrasto. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Ibon, urduri zauz? Ez. Konzentratuta? Ez. Bale, Enaitz. Ibon? Ez dugu gustuko. Beldurra. Horro, ausart.
Olatz, olatz. Koliflora. Mikel Emairu. Unia. Ara, besarka da bat, Iragazte guzti eta. Ezin egona sortzen du batzuetan. Lana. Lotxa. Lotxa, askotan aipatzen da, hau, Paso. Paso, bueno. Bakarra bada gaitzerdi. Kezka. Gaixotasuna. Bueno. Paso. Oso filosofiko gabiltz konkretu hau, Aurpegi gazteak gustatzen zaizkio bereziki. Oso arrastona. Oso ona. Granua. Oso Ondo! ondo! 70 puntu, ekaizun zuntzak. Zapato gaudien. Edo miluze bizperan edo. Lertu. Bueno. Oh, Ah, hace festa. olatz. Bai, ematen digu, buruko mine. Bai, Granuek. benetan, bai. Bai. Ia bigarren taulak, ez digun ematen? Bere izena trampa hutsa da. Erantzun bat? Paso. Mikel eta Mairu bota zer. Ez dakit. Claro, honegaz edo zer izan leike. Gezurra. Erdi-erdian dago beti. Hori gara pixkanaka. Oreka. Ez orexa, oreka, esan dut, kontuz. Asteazkena. Ixilik zaudela baina, segi da, hauek ere, lauroita bat puntu. Ez baita Oso ondo. azkena, beti herrian dago. Oso zaimen ona. Bai. Hirugarren taulan, leheneko arrastoa, Mikel Emairu zamentzat izango da bai. Garrantzitsua da errespetatzea. Arauak. Ordena. Txanda. Ze formalak denak. Aldakorra da oso. Ez beti, izan leike. Bai? Eguraldia. Adina. Semaforoa. Edozeren aurrean agertzen da. Edozeri buruz. Paso. Umorea. Galdera. Zuk zurea duzu, nik nirea. Arrasta ona. Bakotxak berea. Hori da. Izena. Hori da, hain aldakorra. Izaera. Hurbildu gara. Iritzia. Oso ondo! 70 puntu. Olatz eta olatzentzat. Ondo, itxura polita markagailuak momentuz. Naiz eta Ibon ona dira initzioka, Ez da nire iritzia bakarrik, iritzi orokorra da. Hartu lekua mesedez, etxetik HDen ikusteko moduko ariketa izango data olatz eta olatzen zaldean. Goazen, hasi? Zuk, bueno. Ia ba. Lurrean, Futbola. erori. Irristatu. Bai, Irristatu non? Uretan. Ez da ura. Eoldartzan. Izotxetan. Izotzetan. Vale. Bigarna. Geldi. Gelditu. Sustoa. Eskultura. Ez. Itzala. Ez. Neoprenoa. Ez. Astronauta. Ez. Arbola. Zuhaitza. Arbola, Bai. arbola. Arbola bat. Pinua. Pagoa, aritza. Nolakoa da? Pinua. Nolakoa, Naiz, nolakoa da? Txikia. Bonsaia. Hori bai. Itz. Pertsona Itxua. itxua. Garfio. Pirata eta... Peter Pan. Bai. Eta Garfio. bai. Bai. Oso ondo. Kasko kapitaina, kapitan Garfio, bai. Egia da, Bonsaia. Txiki. bai. Enaitzari dela pixka bat ja mugatuta geratzen bere aktore munduan. Kaktusa da, bonsaia. Kaktusa, bonsaia, bai. Zuzendariok beste paper batzuk ere eman, ez? Oso ondo, da Peter Pan eta asmatuta. Bale, bikain, 70 puntu. Eta Peter Panen laguntzailea, Kampanilla. hori da, ea zuen alde Izan behar dagoen. nuen. Hori ere, hartu lekuan, mesedez. Eta ia puntua dakartzan Miguel eta Mairu bestaldean. Beste hiru kontzeptu denbora. Guazen? Olatue. Suhiltzaia. Oida. Sua matau. Bai, zer da? Extintorea. Bai. Bai, suitzalgailua.
Lainoa. Ez. Pelota. Lurra. Eta? Eguzkia. Planeta. Mikele bai, zer da? Borobila. Bai. Zer? Lur borobila. Lurrarekin lotuta... Lurra bai, borobila bai, zer da? Esfera. Zer da hori zehazki? Zer Borobila hori objektu zer da? da? Zirkulo. Lurra da? Lur planeta. Hola, zer nola erabiltzen da hori? Baloia, Hor. pelota. Zer da hori? Ah, vale, tipo... Tipo Hurrengoen. hirugarrena? Lana, mundu, oza, planeta hori. Buruko meiku eta Mediku eta pazientzia. gaixua. Farmaziako. Bai. Bai. Farmaziako eta gaixue. Saltzailea eta... Saltzailea eta- Bai. Erostea ondo, Bega, eta? bestie, zer da? Zer da? Planeta, baina- baino... Mapa, lur bola. Munduko bola. Munduko bola? Ze planeta esatea... Sartu da? Lur bola, bai. Bueno, onzat emango dugu. Bai, ez Bai, zalotari gabe. Aurrekuen, benetan, falta motatzen nuen, nik eukitzen nuen bat, poli. Nora joango gara oporretan, ezta? Daulan. Bai. Da erosietan txiki bat. Ah, bai? Eukitzeko eta lan bueltak emateko. Eta? Oso Erabaki ondo. duzu oporretara nola joan? Ez, bai gustaten nazti ikustie. Eduki behintzat aukera. Bat danak, ondo, 60 puntu. Asmatzen ondo, Mikele Mairu. Antzesle honak zaretezuek? Saiatuko da. Guazen ba, saiatu, hartu lekua. Enaitz eta igo mestaldean. Dan asmatzeko prest. Ba, beste iruko bat. Ondo legoke. Guazen debora. Ikusi, banatu lanak. Txarone? Itxan. Eta orain bai hasi. Animali bat. Bai. Legoia, Ez da lehoia ez. Zalia, Beia, Ez. Indio jarra, Ez. Zezena, Apa, Mikele? Artza, Ez. hemen Euskal Herrikoa. Astua, Bigarrena. idazten, liburua, liburua, komikia, Ez da demora liburua. pasa, Ez da liburua, ez. tableta, Zertan ari da, zer da hori? liburua... ibuka, Ez da liburu bat. Zenbaki hori? bat, telefonua. Zenbaki bat, kontabilia erantzun. Bai, bueno, hirugarrena. Iberi. waterpolo, Bai. Eta... jaurtilari eta Eta? porterua. Atezaina. Atezaina. Egin du. Jaurtiketa eta geldiketa. Eta geliketa oso ondo. Lehenbiziko animalia. Beia, Ardia. Ah, Antxuki. bilotxa, Antxumea, sartu. Hartu lekuen. Buelta, zen lekuetara. Larri ginen, animalia asko pasaitu dut, azken segundoan antxumea sartu da. Bueno, ondo. Bai. Zer, alkarrerik kluk-kluk egin barik? Hori da, hori da. Ondo ez, konzentratuta. Bi asmatuta 40 puntu. Eta logitiko batzuk puntuak pilatzen jarraitzeko. Bai? Enaitzibon, bai? Bai. Danak asmatzeko prest? Bai. Oazte, lehenengoa. Beti oparitzen dizkit. Bai. Leroak. Ku, lero, Berriak. bai. Oso ondo. Jarek leto. Ja, ikasi dugu, Ondo. Enaitz eta ibonen lagun mina. Bai. Bueno, etorri da Txikitagoa. leto eta aldaketa egiten digu eta lero. Orduen, ku lero, berreketa barru horretan dagoelako, eta inteligentzia artifiziala, Ia. ia, ikusten dugu, baina biderbi, ba plurala. Kulero berriak, oso ondo. Eta oparitzekotan bai, berriak oparitu. Bueno, bai. edo Madonanak, edo Marlene Dietrichenak, Baina bere berriak, baita. edo ere. Marilynenak. Bueno. Bai. Bagoitza nahi duena egin ezala eta listo. Bueno, bigarren erolizikoa, denpara. Gauean agertu zait, Dada. nor da? Dada. Dada Bida. ez, irakurri behar du banatuta dau. Bida, Ez? Ez, banatuta dau, da hori. D-A, Bale? Deabrua. Bai. Oso ondo. Durango pasoka da, banatuta daukagu letratan kasunetan. D, A, gruri, geori, bega itxek aldatu, ez dakit nordan, Rua, bilaua, oso Ba, ez baltzurra. dakit nordan. bai. Eta A, deabrua, oso Ondo, ondo. biti, puntu, zer da, hau? Ze pelikula da? Bilaua, ez da itzulpena, baina... Bai, oso tipo maltzurra eta animazio pelikula bat.
Ondo, eroglioren oso guztokoei da. Antza? Bai, ordu norraitzik ekarri hau. Jared Leto ere bai, horrekin da Jared Leto, bai. Baita baina- dut ez zote hongo, sortuz? Bai, terapian da bitxi. Bueno. Olatz. Eroglifiko batzuk. Bai, ez da? Bai. Emango diogu post hori, erogliori? Ia. Venga, lehenengoa, denpora. Egaldia garesti dago, Barbadosera. be kind. Miguel de Cervantes jaunak gazteleraz hitz egiten digu, castellanos hitz egiten digu, eroglifikoetan. Barba2, nora due, era. Barba2era. Osan dago? Bat ere trabatu gabe, Barbadosera. Opa, Ruiz. Opa. Beste horren beste bigarrenarekin, denpora. Merkea da gure, Iga. Zer da hori? Pig. Zer da? Pepa Pig. ez. Zakin horren. Gustavo, Andrie, Petra. Pepi. Pepa. Apepia. Ezakit. Lehen quiz egin beharko diogu. Aterpea. Ez? Lehenengo zeinua arra. Bai. Erreken dute ara. Pegi, Pegi. ara, tegi, a. Vale. Bueno, honekin trabatu gara. Baina horrekoa bai, 50 puntu. Ondo. Ondo. Pegi zora horria zan. Guzu gogoan, hau. Gustaboren? Gustavo, Emazte hau. gustaten zan Gustavo Pegigaz, claro. vale. Ez que Pegi Bazegoen zan... zerbait. Pegi indartxu ganorazkue. Neskak, ganoraz eroglifiko batzu bai, ez da? Saiatuko da. Bai, seguru Ba. baiet. Lehenengoa, denpora. Ez zait sendatzen, arra, Maskara. Arramaz. Arramazka. bai. Bai. Arra daukagu maskara. Eta ara horri ez, orduen, arra maska, eta ez eta zeta hori. Aldatuta, arra maska. Oso ondo. Gazte-gazteak baina pelikula ezagutzen dugu. Be. Ikusita, maskara? Ez. Ez, Eta alere asmatu, segulakoa. Bueno, bai, hau badakigu danok. Ondo. Zer dan? Ondo, bigarrena, denpora. Zorroztu beharra daukat. Ez? Iz. Ki. A ber, aldera? Mikele, bestera batera? Azkoi. Nora due, Kora. bale? Zorroztu? Aizkora. Bale? A hori iz eginda dago. A, iz eginda eta koradoa. Oso ondo koko erdira, aizkora, oso ondo. Aizkorak, zorroztu, oso ondo un puntu. Eta gure nahiko zorrotz jarri da, bai, zazpikitxo batekin. Kutxabanketik iritsi da gainera, Kutxabankek laguntza eskatu digu, euren zerbitzua eta hobetzeko gure iritzia jakin nahi omen dute, eta... Digu edo dizu edo zer? Ez, herritarroi, oroar. barkatu, bai. Galdetegi bat zabaldu dute, eta galdetegi hori erantzutez amaitutakoan, dio ohar batek, erraza izan alda nagi zenuena egitea. Claro, bereziki nagia bazara, ez da, eta erraza horrelako galdeketak eta nahi zenuena egitea zen nahiko zuten. Polita geratu da, nagi zenuena egitea. Hobetu hau, eta gero, bueno, dirua eman den hori, mesedez, Kutxabak, entzun, txalo gero bat. Behin eskazen hasita, eta banatu dirua lasai. Zuak izu idazki sora luze, nolabait badagoela zuloan edo, ez da? Bueno, Hortxe, aramazen tartean. bai. Bai, bueno, zuloan dago, hori Bai. seguru, hori objektiboa datu hori horrelakoa da. Miluzeko eskua bestu nahi dute gaur plentxitarrek, horrela zulotik atera nahian bezala, oi hartzun pixka batekin. Sekulako esperimentua. Bitu, ia prest, Bai, danak, ezta? bai. Presta bai, bete? Bai. Bat, bi, ta hiru. Oso ondo! Horrela abesten du sola luze herriak. Hau bat zuen! Ondo, ondo. Enaiz ibon, horrelako sarrera bat gero, Ea, hobetzen dugun, Plentxiarre jarritako maila, lehenbiziko eskua, asko dakienak esana. Hauetako zein ez da Moriartyaren filma? Handia, loreak, irati edo laurogei egunean. Irati. Oso ondo. Pablo Urkijorena. Abatzuk? Bigarrena. Kantuaren izenburuaren arabera zein koloretakoa da gona?
Berdea, urdina, morea, gorria. Urdina. Gorria. Kanta danatan da Gonagorriz, Gure aita kamari. Gonagorri, karri. Osan dago, Enaitzibon. Zein da argazkiko zuaitza? Intxaurrondoa, lizarra, urritza edo artea. Guau, zederra. Erra zuaitza, bai. Intxaurrondoa. Ondo. Ze politxe, Bai. Ene. Eta segi? Zein urtetan jaio zen Xabier Zukia? 1974an, 76an, 78an edo 80an? 76an. Ondo. Neura dine. Sasoia, Zukia. Eta aurrera? Benetan. Ze animalia entzun dugu? Pantera, tximinoa, zurikata edo zaldia? Zurikata. Bai, Errebotea? Tximinoa. Bai. Horita, Urduri, tximinoa. Eta zertan ari zen momentu horretan. Askatzeko aukera, olatz eta olatz, ez. Zenbat pezeta ziren oraingo 15 euro? Hasi kalkuloak egiten. 1.578, 2.496, 2.879 edo 3.005. Bai? 2.296. Oso ondo. Biderrondo 76 edo pesetak zati 6. Hori da. Bai. Aldaketa. Bai, ondo. Eta komodina jokoan, Atxakitza Estatan, da. eurotan. Probatu nahi? Bai. Berandu. Gipuzkoako nongo herritarrei denitzen zaie zapaburuak? Abaltizketa, amezketa, alegia edo ikastegeta? Ikastegeta. Errebotea. Amezketa. Ez? Abaltzisketa. Horixarrak asmatu. Eta komodina jokoan, Bai? Bai. Ongi eginez gero doa, osasuna ongi doa. Zeat. Poto egin dugu hor. Bueno, gertu, Nola esaten da ekaitza azkoitian? Txaparroiaen bata, ostizaparra edo sapa. Ostizaparra. Gustatu zait, Moskorreako bai hona. Tizaparra. Eta honekin? Bai. Ongi eginez gero loa, osasuna ongi doa. Bai, hori hobeto. Ezta, oso ondo. Komodina. Komodina zuentzat, Enaitzibon. Oso ondo. Olatz eta latz, puntutxu batzu behar ditugu eta komodina lortuz gero asko zobeto. Bigarren eskua. Kantatu gutxiago eta esan gehiago. Berak ezin zuen ezer egin, ez zen bere eskumenekoa, baina adostekoen gurekin doan eman zigun. Zeman zigun doan? Bostekoa zaplasteko ostikoa txaloa. Bostekoa. Doan eman zigun Bostekoa. Realpolitik, Joseba Tapia, oso ona, Te batzuk. Tapiaren te. Mendia botako zeinek ez ditu 8.000 metro. Gaserbum 3, Lotxe, Katxenjunga, Manaslu. Lotxe. Mikel Ema 3? Gaserbrum 3. Du. Letra. Olatz. Nondik kontatzen dizkigu berriak Ane Irazabal kazetariak. Paris, Berlin, Bogota, New York. Berlin. Oso ondo. Ene. Entzun. Ekarri dizkidan izpi, beroen artean ez dupertu da nirrigarre bat. Zein da islada musika talderen abesti honen
izenburua. Asmatu ote duzu, arima zarazu, pentsatzen gelditu, gehiegi aldendu naiz. Gehiegi aldendu naiz. Errotea, Arima zarazu. errotea. Pentsatzen gelditu. Pentsatzen gelditu. Ez duzu asmatu. Zenbat itxasargi daude Euskal Herrian? 14, 17, 19, 23? 19. Askatzeko aukera, beste galderatxuet? Beste bat. Beste bat, bai. Sekulakoa. Nola du izena Itoitzen elurretan abestia dagoen diskoak Ezekiel Itoitz Ambulantz alkolea? Ezekiel? Itoitz. Beste errobote bat. Alkolea. Ambulantzekoa da. Ja, bestia hori ere. Eta gero, sortu zen talde bat ambulantz izenarekin Bai. diskoaren omenez, eta zoragarria da ambulantz Epa, talde, ez hori. bai? Zerri da? Neskak etxarriaren atz, altxasu, lakuntza, bakaiku. Etxarriaren atz. Eta saiatuko Ibilbedi gara. taldearen ama, kantuko letraren zati bata. Ah, bai. Hartu kantu hau, maite zaitut baten gizan. Ondo. Komodina! Osondo! Mikel eta Mairu, zuek ere beste nahi, noski? Komodintxo bat. Saiatuko Guazen, saiatua. Esku honekin, norbaitek esan behar zuen. Zer ordea. Nor da argazkiko musikaria Estitxu, Lourdes Iriondo, Amaia Zubiria edo Maite Ibirin? Lourdes Iriondo. Errotea? Estitxu. Beste errote bat? Maite ibirin. Osondo? Oraintxu, Hilbarri, Ele! Dabi Gerrana, entzun? Taberna ilun bat behar dut Bai, honetarako. argi asko dago hemen. No sortu zen The Pogues musika taldea? Dublinen, Londresen, Corken, Liverpoolen. Kork. Cork. Dublin. Liverpool. London darrak. Edo sortzean, bertain. Nire bai. Zein da, agian hitzaren sinonimoa? Aierkunde, apeta, menturaz, egigo. Egigo. Apeta. Kazetariak bai, ez da? Menturaz. Idatzizko kazetariak bai, ez da? Bai. Teletra gertu da. Eta entzun. Nola kausitu niria, zurea ere besarkatuz, doinua segitzen dut, aleluia. Ah, bitu? Nor kantatzen du Aleluia kantuaren bertsio hau? Amaren alabak, Paulin eta Juliet, Aire Aizpak, Abia. Aire aizpak. Zantzitezken, Errebotea. Ez. Ez. Abots gaizago dengo ziren. Bai. Amaren alabak. Abia. Beste estilo bata. Paulin eta Juliet. I? Nork gorbuzen du Jogurina Boroba, Eduardo Gabinak, Eneko Garziak, Mikel Biurrunek edo Daniel Pascualek. The Great. Ba, sekulakoa. Jogurina Baroa. Daniel Pascual.
Errebotea. Eduardo Gaviña. Hori bai. Bai. Norbaitek esan behar zuen, redakzioan asmatutako esaldi bat besterik gabe. Probatu nahi? Ez da zientzialari baten orduen. Bueno, da igual bada, baina erredakzioan dago. Zientzilaria. Hori da. Ordenagailuko teklatuan, ze izki dago F-ren eskuinaldean. I, H, D, edo ke, hasi orain. Mekanografia klaseak, errepasatu. H. D. Kasetaria, berriz ere, jakin hori behar da. du. G? Prensa idatzia? A. Do. Saiatuko gara. Bai. A letrarekin gainera. Zuk esan. Patata tortilla, tipularekin mesedes eta eskerrik asko. Eta bestela ez. Baina hau ados. Bani bai. Bani ez. Eta zuzena da. Komodina olaz eta olaz zuentzat. Zeingo gara, eunkarren programa Azarretu gara. Azartengo gara eunkarren Baina, etxan. Nik gabe jaten dut. Baina, gabe nahiago. Nik, tipuliaz, gabe nahiago. Gabe nahiago, Bai? Markagailuak, 240 puntutako komodina. Enaizak eta Ibonek. Olatz eta latz, 230 bi komodin. 320, Mikel Emairu, komodinik ez. Bueno, irekita orainik ere. Bai, markagailuak hemen. Bueno, parekatuta, komodin barik, baina, alegin egin beharko. Bagabiltzeko kastetaria izirika, Mikel izirikatuko zaitxut. Zegaz etorri zara, ze zudera politxe. Bai, Berritxarrak ez da? Bai. Berritxarrak taldearen abestiak dira, lehenengo errondan. Oia faiatu. Ikusi arte, oreka, irailak 10, amak urratu zitzaizkidan, kaioletan loreak, zuloan katedral bat, zertarako amestu, bizai berriak, berba eta irudia. Katedral bat. Katedral batekin. Do. Ikusi arte. Do. Kanta? Bila ezazu beste bat. Bizai berriak. Zai berriak ditu. Bua. Oreka. Oreka. Temazo bat, oreka. Balio. Iraia. Iraia izango zen. Zertarako amestu. Bai. Hau zen oso instrumentala, Sentitzen dut, hau ez Bai, eta gogorra. Enaiz Ibon? Kaioletan loreak. Hori zuta mestuko. Baina zuzena. Lamiak taldearena. Bi. Zuzen, bi, oker. Ba, komodina. Komodina? Berba eta irudiak. Ondo? Mikel Emairu, taula osatzeko aukera. Egokitu zaizue. Zuzen bakarra geratzen da taulan. Bai. Amak urratu zizkidan. Zitzaizkidan. Ez da zuzena? Olatz. Komodina. Olatz, komodina. Iraia gamar. 150 puntu. Ondo itxaron da, bai horixe. Jokaldia ondo atara zaizue. Ia bigarren arrondan zagertatzen da. Zauek erantzuten hasi, Olatz eta Olatz, eta Gasteiztarrak dira. Maria Quiñones, Alessardui, Peru Abarrategi, Iker Pou, Gaizkatokero, Unas Ugalde, Paul Urquijo, Irati Anda, Susana Baitua, Iratxa Aguilera, Karra Elejalde. Paul Urquijo. Bestakoa bai. Mikel Emairu. Karra Elejalde. Hore, Gasteiztarra. Enaitz eta Ibon. Gaizkatokero. Tokero lehendakari, esaten zioten. Futbolaria. Oia. Olatz. Iratxe Aguilera. Edo? Kainakai, ez? Kainakai. Mikel Emairu. Maria Quiñones. Futbolori ondarri biharra. Enaitz eta Ibon. Irati Anda. Txolari eskalatzailea. Susana Baitua. Aktore Gasteiztarra hau ere. Bita bi. Iker Pou. Noski, Anaiak. Poutarrak. Bai. Taula osatzeko aukera. Olatz eta Olatz.
Una sugalde. Beste atzere gazteizaro bat. Beste 150 puntu zuentzat. Peru Adarrategi Arabako bertsolari txapelduna, Aramaiorra eta Ale Sardui danotak igulako Gernikara dana. Bale, Mikele Mairu, 3. errondan, Kataluniako mendiak dira. Pedraforka, Montardo, emakumeen tontorra, Montperdito, Aneto, Ego Besiberri, Pusmal, Canigo, Atxerito, Carlit, Komaloforno. Pedraforka. Iparraldean dagoen tontorra. Tontor bikoitza. Puigmal. Gironako 2. altuena. Carlit. Ondo. Canigo. Ipar Katalunian. Enaitzibon, komoina dago, utxik ezin duzu egin? Zein? Montardo. Aranean. Olatz eta olatz? Montperdito. Hau, Aragoin. Gozeleraz Monteperdido. Mikele Mairu ezin da utxik egin? 3 zuzen? Komaloforno. Kataluniako Pirineoetan. Komodina. Ego Besiberri. Mikel eta Mairu, zuzena asmatuta aurrera. Emakumeen tontorra. Bai! 150 puntu Mikel eta Mairurentzat. Bazken momentuan egin dut aurrera, markagailuak Lara 140 puntu, igantzi lesakan. Bilbo Fruiz, 750, Orexa Lorrio, Lara 170. Guau! Ez genuen, asko espero hau, azken segundora arte. Bai. Bueno, aurrera egitekotan, Enaitzibon. Arri. Komoina irabazi, komoina erabili, baina ez da nahiko izan. 8. saioa, 8 saio, 1.225 euro irabazita. Orain arteko lanak, lan guztiak oso ondo egin da, Oso ondo bikote. egin da. Gustora egoteko moduan bagaude, ez da? Baita inbonbera ere. Esigentzi maila altua dugun arren. Ongi. Gustora ditu zarete? Bai. Esperientzia polita izan da. Bai. Zerbait horrela falta izatekotan? Zakua. Zakua, akaso. Baina final asko jokatu ditugu, dirua ere irabazi dugu. 1.225 euro, nola ospatuko dugu hau? Ez du pentsatu. Bidin pentsatuko du. Hori da, bai, hasierako helburutik, dinot, etorri eta, aber zelan dan hau, eta hasierako helburutik, lanak oso ondo beteta. Ondo, eskerrik asko, bikota oso gustora gara zuekaz. Opa, bikote, urrengo arte! Aldaketak, minuzeko mai inguruan, olatz eta olatz. Zuek ondo eroso aurrera egin da, baina bestetik, Mikel eta Mairu, emakumeen tontorra egota, nolabait, ezta? Bai. Metxe bi emakume tontorrean, edo aurrera egin da bai behintzat. Ondo, ez? Bueno, Zer? suerte pizkataz. Hortatik ere behar da, Bai, pozik. Hori bai. Oso pozik. Ia aurrerantzean ere sortea lagun dugun, zuek atzetik puntu gutxiago lortuta, erantzuten lehenbizikoak, ados? Bai. Ba, bi bikotek, hartu lekua, soketik aragoa. Debora, ze diru erabiltzen zuten Frantzian 2000 urtean? Euroa. Libera, frankoa, zein mendetan zeuden 111 urtean? 12. mendia. Zazuzena, zein da Euskal Herriko herri garaiena? Paso. Abaurre gaina, semeak gutun bat bidali dio aitari, zein da igorlea? Semea. Semea. Zein garai gertatu zen lehenago, paleolitikoa edo mesolitoa? Paleolitikoa. Zuzen. Zenbat orain ageri dira kontuz animaliak trafiko seinalean? Bat. Zein ozeanoren ertzean dago Angolako Errepublika? Atlantikoa. Zuzen. Zenbat ordula orden daude 2 ordutan? 8. 8. Ze herrialdetan du jatorria mortadelak? Frantzian. Italian, zein koloretakoa da Japoniako banderaren borobila? Gorria. Boi.
Zein arma asmatu zuen Robert Oppenheimer fizikari estatubatuarrak? Bomba nuklearra. Bomba atomikoa, bai. Zenbat segundo irauten ditu 3 minutu eta 10 segundoko abesti batek? 150. Bai. Erdiaroan, zein hizkuntzatan egiten zen kantu gregorianoa? Gregorianos. Latinez, harri horri har jokoan, harriak zer irabazen dio? Gura izai. Ondo. Boak pozoitxu da dira, bai edo ez? Ez. Ez. Zein izirekin idatzeko zenuke, 100 zenbaki erromatarrez? Ze. Ze. Ze herrialdetan itxasoratzen da Amazonas ibaia? Brasil. Brasilen. Nola deitu zitzaion Bigarren Mundu Gerraren ondoren Estatu Batuen eta Sobietar Batasunaren arteko tentsio garaiari? Paso. Gerra hotza, nork idatzi du Lurbintxoko oinak eleberri grafikoa? Paso. Adur Larreak, zein arropa mota izendatzen da kardigan izenarekin? Txaketa bat. Mikel Emairu, iritsi da. Bueno, azkar egon daia azken txamponetan, sokatila ze moduz neskak. Bueno, Ondo. Eutxi diogu, pixka bat? Ikasten miluzeko truko da, ez da, bai. Urrengo netarriko zarie, gogoz, seguru. Bai. Gustavo Guain zaie? lasaiago gainera. Hori da, Olatz eta olatz, bigarren ez jarraian, finalean lekua ondo hartuta, ez da? Bai, gustora. Eroso? Programa osona gaur? Bueno, gaur be bai. Baita ere? Finalera iristea ondo dago. Bai. Pizka bat? Bueno, sakua da. Pizka bat ez mucho esaten zen. Hori da. Sakua mucho baino gehiago, Gaur, jokoan, 93.000 euro! Iritsi hori? Ituta bere ere, egite dute. Zer die, txakurkumeak edo gure Denetik publiko. dago. Plentxiko gure lagunak, sora luzen zituta. Eskerrik asko, gurekin egotierren. Etxeko ideialdia iritsi da momentua. Txakurkumeak, ondeño handik, bai? Etxion behar txakurrak iriliko dien. Atera aplikazio gurekin bat egiteko. Olatz eta olatz, prest finalerako? Prest. Elburua izaten da, ez da, hasi programi edanekin egon, oso gustora, baina finale iritsi. Oso ondo. Euskal Herria, ibili zarete puntati puntara? Bai. Apurbet. Txoko Puntati guztiak ere. punta, hori bai ez. dinot. Mendebalde, kialde, iparralde, goalde... Bueno, ondo, ibiltzeko moduen. Badago lekua. Bai, ibiltzen ebe bai da, ondo. Eskuartera datorren tamaina duka Euskal Herriak. Bale. Olatz eta olatz, sorte hon. Azaleraz, adi, Euskal Herria baino txikiagoak dira denbora. Costa Rica, bai edo ez? Estonia? Kuwait? Haiti? Montenegro? Líbano? Vale, alderantzik dira. Libano, ez? Jamaika? Txikiagoak? Ruanda? Ez. Bai. Ekialdeko Timor? Eskerrak. Armenia? Euskal Herria baino txikiagoa da. Butan? Egiaztatu? Bostakatz? Bueno. Estonia da Euskal Herria txikiagoa da. Ez. Azaleraz Euskal Herria baino txikiagoak dira galdetzen gabiltz, bai edo ez? Kuwait. Eta Haiti. Horrela? Bostakatz? Orden ez dauz, kido guzondo jarrite. Aldaketak egin eta egiaztatu, denpora aurrera doa. Saldatu hartu gongo batzu. Jamaikagian txikiagoa da. Ruanda. Bai. Eta hemendik saldatuko. Costa Rica. Ja. Egiaztapena egitekotan, ja. Lauakatz.
Azken segunduak lauak atxarti. Konpontzeko. Edo Kuwait, eta Montenegro. Denbora. Olatz eta olatz. Urrazko galdera. Barne produktu gordin altuena duten biak dira. Denbora. Termino hotzak dire ekonomikoak, baina berastasuna edo neurtzeko erabiltzen duguna, barne produktu gordin altuena duten biak nahi ditugu. Denbora, zemoz? Txarto. Liatu gara Ideari, pizkatazioetan. txiki handia, bai, ez? Akatsak egin ditugu, baina ez gehiegi. Claro. Hori izan da igual. Hori. Costa Rica. Ez dugu jarri azaleraz Euskal Herria baino txikiago. Handiagoa, beraz, zuzena da? 50.000 kilometro karratutik gora baititu. Euskal Herriak 21.000. Ia. Armenia, handiagoa. Hogeita marmilarekin, bai? Ekialdeko Timor. Azaleraz Euskal Herria baino txikiagoa dela diogu, zuzena da? Zela Euskal Herriak ia 21, ekialdeko Timorrek 15.000 kilometro karratu, txikiagoa. Estonia. Ez ezko eremuan, zuzena da? Handiagoa, bikoitza eta gehiago, 55.000 kilometro karraturekin. Euskal Herria Jamaika Clash. Disko erraldoia hori. Azaleraz Euskal Herria baino txikiagoa dela diogu Jamaika. Zuzena da? 11.000 kilometro karratu. Haiti. Baiezko eremuan. Zuzena da? Haiti. Ez ezko eremuan jarri behar genuen, Haitik 28.000 baititu, hortik aurrera baiezkoan beste guztiak. Kuwait 18.000-arekin, Libanok 10.000 kilometro karratu, Ruandak 26.000, eta Butan ere gaizki garrita 40.000ko azalerarekin. Barne produktu gordina izaten da indiz ekonomiko bat. Bueno, aberastasunak eta neurtzeko baliogarria izan daitekena, gauza asko kanpoan geratzen diren arren. 11 hauetatik, barne produktu gordin altuena duten biak zeintzuk diren, jakin nahi izan dugu. Estonia aukeratu dugu. Urrezko galderan, erantzun posibleen artean, 1.000 euro jokoan. 125 euro baino asko sobeto 1.000 euro. Aukeran? 1.000. Estonia, Baltikoan. Bai? Costa Rica eta Kuwait zeuden hemen aberatzenen artien edo? Baina beste koizkatxo bat gora egin dugu. 125 euro gehiago irabazi. Segin iluzeko lurraldetan, arrakazabila, apa bikote! Ei, zuek, eun, eskerrik asko! Aura hor!